Nire 11. edizioa da, Berbalagunen, eta ikusi dut, hasi nintzenean lau talde egon ziren, 4-5 talde, eta gaur egun 14 daude dagoeneko aktibatuta Galdakaon, eta kurtso hasi baino ez da egin, beraz, espero dugu oraindik ere gehiago egotea. Urterik urte ikusi dugu gonazko joera hori, pandemia izan zen inflexio puntu bat, baina normalan bezala, eta espero dugu aurten ere talde gehiago sortzea. Pandemia aurretiko urtetan joera goranzkoa zen, argi, 100 lagunetik gora izan ditugu azken urteetan, berez azken urtean 120 inguru ibili ziren aktibo, baina egia da, azpimarratu nahi dugula, nahiz eta 120 pertsona izan gero, guk proiektu edo guk lan egiten dugu jende gehiagorentzat, segatik partaide batzuk talde batean baino gehiagotan daudelako, beraz hori ere aberasgarria da, ez dagoela bakarrik talde batean, baizik eta hainbatetan parte hartzen dutela. Jenteak uste du, kurtso hasita dagoenez, eta beti izaten dugu, edozein momentu dela ona, taldeetan sartzeko edo talde berria sortzeko, beraz, beti saiatzen gara insistitzen urte erreietik aurrera, urte berriarekin kanpaina berezi bat egiten, baina edozein hilabetetan emon dezake pertsonak hori izena. Lauan, ostegunez, bertan euskaltegietako ikasleak egongo dira, Berbalagunak egongo dira, eta oso aukera polita proiektua bertatik bertara ikusteko. Gainera urtero bezala musika egongo da, pikatzeko egongo da, jolasen bat egongo da, eta urten berrikuntza bezala Euskal Herrian oso ezagunan Kidan Magoa egongo da. Ikuskizuna ez da umeentzako ikuskizuna, esan nahi dut. Ez dagoela prestatuta umeek ondo pasatzeko, baizik eta edonork, edozein adinetako jenteak ondo pasatzeko, eta esaituko gara beti modu parte hartzailean uztartzen magia hori eta euskara kasu honetan. Azaroaren 11an izango da, ostegunez, arratsaldeko 6 Zutarri tabernan, aukeratugu espazio nahiko elegante aukalako barruan, eta aurreratu ezakeguna da, jolas asko egongo dela, ondo pasatuko dugula eta divertigarria izango dela. Baskot gau azkenan da Basauriko Berbalagunek egiten duen ekintza ez dakit arrakastatsuenetakoena eta mitikoenetakoa. Ikasleekin batera egiten da, euskaltegitako ikasleekin bateran, da helburua zer da, talde bakoitza kapela bat eramatea, buruan, hortik dator Baskotena, eta dantza bat prestatzea. Horrez gain, eta hori bai aurreratu ezaket, ziurraski bakarrizketa umoretsu bat ekarriko dugu, oso interesgarria izango dena, eta gero beti bezala, ikasle eta partaiden dantzak, edatekoa, jatekoa. Hendik animatu nahi ditugu euskara praktikatu nahi duen pertsona oro, ze hori nabarmendu nahi dugu, ezagutza minimo bat beharrezkoa dela, minimoa da elkarrizketa bat mantentzeko maila izatea, eta gu laguntzeko gaudela. Txirrik itxarraka bat dabilenari lagunduko diogu, erraztasun guztia jarriko dizkiogu, eta jente asko dago laguntzaile Galdakaon eta Basaurin ikasketa prozesu horretan makulu izateko eta jente horri laguntzeko.